Taketolosak antolatutako 3. edizioa, Garagardo azokana, ostegunetik igandea luzatuko dena. Larunbata eta ostirala eukiko diteu triangelun irikita tokik de bai, eta Garagardo azokan zeharre bai, zerkausikoa eta Solana kalekoa bai ongoa prest, edo zein pertsona etorri nahi baldin badu, honea jateko. Alde batetikan eukiko diteu Garagardo arruntak izeneko lau motatako lau Garagardo mota ezberdin, eta gero egongo dira 16 Garagardo berezi izena dutena, pixka desberdinak, normaletatikan, arruntetatikan kanpo hartu ditzazkeunak, eta gero eukiko diteu bi artesanalak, etxeko edo izen hauenak, baita jendeak aukera zabal bat eukitzeko, nahi duen Garagardoa probatzeko. Ohiko menua izango dugu ukondoak, piperrak, euskal pastela, gazta eta bestelako produktuk, baina aurten berezitasun bezala daude hamburguesak, bi mototako hamburguesak ekarriko dira aurten, haragizkoak eta vegetalak, eta konpainatuta nahi izan ezkeo patata frijitoakin. Jana eran ere Garagardo azokan noski, baina musikak ere protagonismo handia izango du. Egun guztietan larun baten egongo da DJ Bull, baina ostiralen baita jotatxo eukiko dugu gurekin, eta bestela ere arratsaldean eta gu kluban partetikan baita eukiko dugu musika jarrita arratsalde guztia, eta ambiente ona eta giro ona eukitzeko asmoz. Garagardo azokoren beste berezitasun bat mus txapelketa izaten da, larun eta arratsaldean izango da mus txapelketa hori, izan eman nahi duenak zer egin behar du? Internet bidez egitea dauke inskripzioa, gure sare sozialen bitartez iriki da link bat, internetez izena eman alizateko, eta baita ere egunean bertan eman dezakete izena. Egia da interneten bidez izena ematen dutenei preferentzia emango zaiela, betetze baldin baina internet bidez egunean bertan ezingo dutela izena eman, baina aukera hori badago, oraingoz, izena emateko egunean bertan mus txapelketa larun baten 4 hasiko dena. Lehen taldeko babeslea da Redline mekanika tailerran aldetikan, zozketatuko dira Garagardo azokan zehar 200 errebisio eta olio aldaketa, eta horiek Garagardo azokak irautitun lau egun hauetan zehar, egongo dira hemen zozketatzen, orduan hemen daudenak eta parte hartzeuenak, Garagardo azokan erosten dutenak, eta lau egun hauetan hemendikan ibiltzen den jendea eukiko du aukera Redlineen eskutikan, errebisio horiek eta olio aldaketa horiek tokatzeko.